Artankranekin egiten duguna da, irudia egin folio baten errepasatu erretuladoreagaz eta gero eurak piezak gainean zela jarri alda bezen, asko zerrezagoa da horrela ematea baino. Bai, hori emaite izango zen. Hau ja oso nekeza da. Baina emaitza ere holan ematea, gero ja nagusiagoa dierenean ere egin aldute puzle bat moduan, baina hasieran hasteko holan errezagoa igual. Gero beste goza bat egiten duguna pixkat Montessori kopiatu eta gero salduko dutzu edan moduan. Izan da lehen esan dutzu edana, itzalena, bai? Hau jartzen dugu hemen, errepasatzen dugu, eta nahi baduzue hau barrukoa ere kolorez margotu aldozu edo horrela eitxe, nahi duzuena. Eta berak asmatu behar da hau hemen doala. Irudi hau adibidez, laukizu zen hori, ikusten duzuen moduan eguneroko ontziak erabiltzen duguz, honena dala. Bai? Eta hau, honena. Eta triangelu hori, berak ikusi behar du, honena dala. Bai? Hori da apur bat hemen geometriako liburu hontan, esan utzuen moduan, Montessorik egiten da bena. Bai? Orduan, erabiltzen ditu asko insertableak. Bai, eta ikusten duzuen moduan begiak itxita. Bai, kendu barrukoa atzamarrekin ondo ikutu eta orduan ikusi zein izango da hor sartzen dana. Bai, eskuekin dana. Bistarekin beharren eskuekin hobeto. Bai, orduan horretarako begiak itzali itxita dauzki. Da gero eduka hau, beste honek nik uste dut interneten behin imprimatzeko dauzela. Die figura berdinak, baina ikusten duzuen moduan bordea ilunagoa dago edo esain iluna. Eta hori da ikusteko azkenien figura berdinak egon aldizela forma desberdinetan margotuta. Bai, erlazionatzeko. Eta azalera bebai ulertzen da purtsua gehiago lan. Esan dudan moduan, bideotutorialean irakurriko dut hemengo zatiren bat. Bai, baina niri geometria hau gehiago iruditzen jata lehen hezkuntzarako aurrezkuntzarako baino, naiz eta euren aurrezkuntza izan. Bai, baina triangeluak asko deskomposatzen ditu, eta hemen egingo duguna izango da, honek bai Montessorinak dira, eta Montessorinen gorputz geometrikoak, bai? Orduan, egiten duguna da, argazkiarekin parekatzen dugu. Tokatzen dugu argazkia, eta argazkiarekin parekatzen da. Hementxe. Parekatzen ditugu da. Eta gero bebai, eguneroko tasuneko objektuekin parekatzen dira honek formak. Honek objektuak benetan fizikoki badeko zuez, hobeto. Azkenean beste ariketa bat izan leike, honek gorputz honek topatzea gelan, eta hoxe izango zen geometriako zati hau. Gero arte...